Egunon, eta nola ez, eskerrik asko gaurkoan ere zuen presentziagatik. Nik aurkeztu ingo ditut, nirekin batera dauden teknikari eta zinegotzia, batetik Ainhoa Irazu, berdintasun teknikaria, Dami Muñoz, gizarte zerbitzako teknikaria, eta Eneritza Arruti, berdintasuneko zinegotzia. Bai? Gaurko prentsa agerraldi hau deitzea edo, arrazoia bada, alde batetik, Ainhoak eta Dami, berdintasun teknikariak eta gizarteko teknikariek, 2024 urteari dagozkion indarkeria matxista kasuak jasotzen ditun txosten bat osatu dutelako, eta txosten horren berri eman nahi dugu, eta txosten hori horko datuak eta horko ideia nagusiak edo beraiek, Ainhoak, Damik eta Eneritzek aurkeztuko dituzte. Baina nik, aipatu nahiko edo azpimarratu, txosten horretan jasotzen dela, 2024an indarkeria matxista kasuak gora egin dutela, ezta? Hor datu horiek jada hurbiltzen dira, pandemia garaiko datuetara hurbiltzen dira, eta guretzako hori bada nolabait, azpimarratu beharreko datu bat. Eta honek zertara bultzatzen digu, arreta berezia jarri behar dugula indarkeria matxistan, gutxienez hortan, bergogoratzea. Indarkeria matxista hor dago, hemen bizi dugun errealitate bada, eta hor nolabait, indarrak ere, indarra ez dakit ongi dagoen zen kasu honetan, baina gutxienez gure presente uki behar dugun zerbait dela, eta egunerokoan landu beharreko zerbait dugula. Izan ere, badelako, nolabait, indarkeria matxista badelako egiturazko izaera duen eta limailako arazo. Eta gure herrian ere horrela dugu. Esan dugu datuek ikusten delako kasu isolatuak izatetik aparte, ez dilako kasu isolatuak, baizik eta egunerokoan ematen diren kasuak direla, eta emakumeak indarkeriaz eta gizonen mende bizi berutelako sistema batean edo oinarritutzen garelako, bai. Hemen aipatuko ditugu kopuruak, izandako kopuruak, eta azte iturritikan jaso ditugun datuak. Txostenean ikus dezakegun moduan, indarkeria matxistaren ondorioz laguntza eskatu duten emakumeen datuak hainbat iturritik jasotzen ditugu, sistema bateratu bat ez daukagulako. Ondorioz datuen jasoketa sistematizatu eta bateraturi gabe, zerbitzu iturri bakoitzak modu desberdinean jasotzen du informazioa. Gaina, legea dela eta biziraulen pribatasuna eta anonimotasuna babestu beharra dakau, eta datua gurutzatzeko formularik ez dagoenez, ez dago inoiz jakiterik zehatz-mehatz zenbat kasu gertatu diren. Ze kontuan hartu behar dugu emakume batek, emakume bat pasaritekela hainbat zerbitzutatik. Eta orduan ez dakigunez babestu behar dugu bere anonimotasuna, ez dakigu pertsona bera ote den, eta beraz ez dakigu ezin ditugu zehaztu zenbat emakume diren. Gauzak horrela, datozen urteetarako erronketako bat, izango litzateke kaltetuen kopuru zehatza ezagutzeko sistema bateratu bat ezartzea. Eta baita erretratatzea emakume hoie guztiek egiten duten ibilbidea. Sartu ditezke zerbitzu batetik, baina pasa ditezke beste zerbitzu batera, eta ez sartu zerbitzu batea eta beste batera jun, eta orduan, importantea da ezagutzea erretratatzea, nola esaten da, sekuentzia hori, jakiteko nolakoa da ibilbidea. Gogora ekarri behar dugu gaina, hemen, aipatzen ditugun datuak, dirala atzemandako kasuak, baina egon ditezkela, horratzean, itzalean, atzemanez direnak. Hau da, laburbilduz, hitz gutxitan esan da. Badagola, indarkeria pairatzen duen badaiala emakumeak, baina zerbitzuetara jotzen ez dutenak. Eta beraz, kasu horiek asko izango dira, esaten da kasu guztien herena, izan nahi dela, eta kasu horiek ez direla estadistika hauetan agertzen. Nik hemen aipatu nuke ere zergatikan ez dira juten emakume horiek zerbitzu horietara, ez? Eta orduan hor aipatzen da lotxa, errudun sentitzea, dependentzia emozionala, beldurra,
eta seme alaben ganako kezka. Kontua kontu, egun jasotzen ditugun datuak etortzen dira ertzantzatik, osakidetzatik eta udal zerbitzuetatik. Eta estadistika horiek, eta horre indako irudiak datu horiek erabilita egin dira. Guztira, 18 laguntza eskaera erregistratu ziren iaz, ertzantzak 21 laguntza eskaera jaso zituen, hau da, kaso gehien atzematen dituen zerbitzua da. Eta, 2003an, baino 5 kasu gehiago jaso zituen. Osasun sistemak 6 laguntza eskaera izan zituen iaz, 2023an, baino 5 gehiago. Eta udal zerbitzuek 11, 2003an bestela. Eta, diapositaba honetan ikus dezakegu indarkeria matxistagatik eman diren laguntza eskaeren garapena, zein izan dan etxe honetan datuak jasotzen hasi gineanetikan, eta hau dena txosten hauek egiten hasi gineanetikan. Eta, aipatu bezala, iritsi gera 2021an, hau da pandemia garaitan, esan dezagun, jasotako kopuruetara. Iritsi ginela, iaz. Gero, igual pasatuko deu diapositiba? Bai, pasata dago? Bale. Importantea da ere jakitea zein indarkeria motak eman ohi diren, zatikan, gu jartzen geanen indarkerian hitz egiten, beti pentsatzen dugu genero indarkerian, hau da, bikotearen ganako, o bikoteak, o bikote hoiak eragindakoa, ez. Baina, klaro, badaude beste indarkeria mota batzuk. Naiz eta genero indarkeria ohikoena izan. Eta orduan, izan ditugu laguntza eskaera hitz egiten egea, 24 genero indarkeriagatik izan dira, 5 izan dira etxe barruko indarkeriagatik, 2 pixukidearen ganako erasoak izan dira, 1 trata kasu bat, eta beste bat askatasun sexualaren aurkakoa. Aipatu beharra dago, osasun sisteman 6 eraso egon zirela, baina ez dizkiguten motak zehaztu. Orduan nola? Nik komentatuko ditut udal zerbitzuetan 2024an arkatutako kasuak. Esan behar da 2017an sistematizatzen hasi zala datuak biltzen edo hasi ginala udal zerbitzuetan, eta sistema honen bitartez datuak xetasuna gehiagorekin jasotzen direla. 2017an 11 laguntza eskaera registratu ziren, ondorengo urteetan kopuruak behera egin zuen, eta gero berriz ere, Ainhoa komentatu duen bezala, 21an pandemia eta konfinamenduaren ondorioz berriz ere kopuruak gora egin zuen. Leheno komentatu den bezala, 2024an laguntza eskaerak 11 izan ziren, eta urtez urteko garapena islatzen duen grafikoan ikusten dugunez, 85 kasu atzeman dira azken urteetan lezon. Esan behar da ere bai, desberdinak izan direla udal zerbitzutara iristen diren kasuak egiten duten bidea, batzuk zuzenean laguntza eskaera udal zerbitzuetan egiten dute, baina beste batzuk beste zerbitzutatik ere iritsi izan dira, eta 2024an horrela banatu ziren kasuak. 7 udal zerbitzutatik iritsi ziren, sail desberdinetatik, 2 kasu iritsi ziren osakidetzatik, kasu bat Foru Aldundiko Larrialdeko zerbitzutik, eskusetik, eta kasu bat iritsi zen eskualdeko beste udaletxe bateko zerbitzuetatik. Hor, datuak azaltzen dira diapositiba, baina pixka bat hortikan nabarmendu nahiko nituzke 2 ondorio edo. Eta da, indarkeria matxistak ez diela emakume guztiei modu berdinean eragiten. Batetik ikuspegi intersekzionaletik ulertzen dugu, emakume batek ez duela soilik emakume izateagatik diskriminazioa edo indarkeria jasaten, baizik eta bestelako ezaugarrien ondorioz, arraza dela, klase soziala, adina, sexu joera, ezgaitasuna edo amatasuna, besteak beste, bazterkerien mota anitzak aldi berean eta elkar gurutzatuta bizi ditzakela.
eta horrek zaurgarritasun handiagoak sortzen ditula emakumerengan. Eta bestetik ere, aipatu nahiko nuke, indarkeria jasaten duten emakumeen adina oso zabala, adintartea oso zabala dela, izan ere, 18 eta 64 urte bitarteko emakumeak hartatu direlako azken urtean. Salaketei dagokionez, grafikoari begira, ikus dezakegu 2017 eta 2020 artean salaketa gehiago egin zirela, gero 2021 eta 2022an alderantzizkoa gertatu zen, eta salaketan kopurua jaitsi zen. Leno, komentatu dugun bezala ere, izan daitekela pandemia eta konfinamenduaren ondorioz, baina berriz ere ikusten da 2023tik aurrera berriz ere salaketa kopurua gora egin duela. 2023an emakumeek, 11 emakumetatik 9 salatu zuten, eta 2024an 11etatik 8. Esan behar da, eraso gehienak genero indarkeriaren testu inguruan gauzatu zirela 2024an, erasotzaileen 45% bikoteak izan ziren, eta 45% bikote horiek. Horretaz gain, trata kasu bat ere antzeman zen, eta beste kasu batean erasotzailea pisukidea izan zen. Orduan, 11 kasuen artean 8 erasotzaile Euskal Herrian edo Espainiar estatuan jaiotakoa ziren, datu bezala. Indarkerian prebentzioari dagokionez ere, berdintasunak badu bere ardura, Lezoko udalak berdintasunetik badu bere ardura. Izan ere, hezitzaile eta seguru batean berdintasuna ezinbestekoa izango da, berdintasunean sakontzea eta lanketa egitea. Horregatik da garrantzitsua gizarte zerbitzuen eta berdintasun arloaren arteko elkarkidetza edo elkarlan hori. Zertarako indarkeria matxista ematen den kasu hauetan, dagozkion baliabideak jartzeko. Kaltetuei edo indarkeria jasan duten hoien eskura jartzeko. Gizarte zerbitzuak dira hain zuzen erreferentzia indarkeria matxista jasan duten herritarrentzat, eta bertatik bideratzen dira hainbat baliabide. Baliabide hauek eskaintzen ditu udalak zuzenean, edo beste administrazio edo zerbitzu batzuen eskuetatik. Hain zuzen, laguntza psikologikoa ematen zaie biktimei, behaien ongizate emozionala eta ongizate mentala zaintzeko edo helburu horrekin. Eta baita aholkularitza juridikoa ere, zein pauso eman behar dituzten salaketak tarteratzeko edo, eta salaketa tarteratzeak ere zein ondorio dituen ezagutu ahal izateko. Bestetik, badago akreditazio bat, biktima akreditazio bat dena, eta hori ere gizarte zerbitzutatik kudeatzen da. Orduan, akreditazio hori eskuratzen duen biktimak hainbat onura edukiko ditu. Batetik, sepeko indarkeria matxistaren biktimentzako subsidioa jasotzeko aukera, diru sarrerak bermatzeko errenta, bizitzeko gutxieneko diru sarrera eta bizitzeko gutxieneko diru sarrera eskatzeko aukera, eta doako justizia eskatzeko aukera. Gainera, akreditazioa eskuratzen duen horrek ere, Eusko Jaurlaritzaren ordainketa bakarreko diru laguntzaren eskaera egiteko aukera edukiko du. Hori ez gain, udalak, beste Oarsoaldeko 3 udalekin batera, Oarsoaldeko autolaguntza taldearen zerbitzua dauka martxan. Horretan, indarkeria jasan duten pertsonei zalantza eta kezke dituzten, pertsona horiek, indarkeria jasan duten pertsonek eta biktimek dituzten zalantza eta kezak erantzutea da helburu nagusia. Eta beraien artean ere sarea osatzea edo beraien arteko saritzea bultzatzea. Horrez gain, Lezoko udalak sentsibilizazio eta informazioa zabaltzeko kanpainak gauzatzen ditu, eta azkenetako bat izan genuen indarkeria matxistaren aurkako gida. Gida horretan, hainbat irizpide ematen ziren, indarkeria matxista jasatzen zuten hoiek edo ikusten edo atzematen zuten hoiek, ze egin zezaketen indarkeria horren aurka egiteko. Baita, zerbitzu desberdinen kontaktuak jasotzen ziren, zerrendatzen ziren.
laguntza, esan duten bezala, laguntza hauek guztiak gizarte zerbitzutatik bideratzen dira, kasu bakoitzari erantzun integrala emateko, akonpainamendu bat gauzatzeko eta euren denborak eta beharrak errespetatuz. Edozein kasutan, informazio gehiago eskuratzeko eta egoera honetan dauden pertsonei, luzatzen zaie gonbidapena edo ezagit nola esan, zerbitzu honetara joateko, animatzen zaie horretara. Bueno, nik bukatzeko hemen esan diren igual ideia batzuk edo berriro azpimarratu. Alde batetik hasieran esan dugun moduan eta gero hemen teknikarik ere aipatuten bezala, datuek gora egin dutela, zoritxarrez. Baina horrek ere hori izan daiteke, arrazoi ezberdinak izan daiteke, baina izan daiteke datuak gora egin dutelako, kasuek gora egin dutela. Hori izan daiteke bat, eta beste arrazoietako bat ere izan daiteke, bagian emakume gehiagok daukatela edo gaur egun identifikatzen dituztela horrelako matxismo kasuak edo indarkeria kasuak, eta horiek salatzera edo ausartzen direla. Orduan, bi horietatik izan daiteke, baina garbi dagoena da, indarkeria kasuak gurean gertatzen direla, eta gure herriaren eta gure egunerokoaren errealitate ere badirela, hori argi geratzen da. Eta gero, aipatu ere, lehen Ainoak aipatu duen bezala, ditugun datuak hauek dira, baina honek badula beste alde bat, eta da lehen Ainoak aipatu duna. Kasuak ere badirela, hemen jasotzen ez direnak, sistematizaziotikan kanpo geratzen diren kasuak badirela, salatzen ez diren kasuak badirela, eta horiek ere kontuan izan behar ditugula. Eta hori da, azpimarratzekotan. Ez direla kasu islatuak, lehen aipatu dut, gure herrian errealitatean gertatzen diren kasuak direla, eta gure errealitatean ere, horrelako indarkeria matxista ere gertatzen dela. Eta horrek guztion ardura eskatzen dula. Indarkeria matxistari aurre egiteko guztion ardura da, eta horri aurre egiteko guztiok inplikatu behar dugu. Eta bereziki, nola ez, gizonok. Eta bukatu esateko hori, azorren 25 hemen dugula, eta orduan, udaletik jarraituko dugula, berdintasun politikak eta bultzatzen, eta azorren 25-erako dei bat egiten diegula Lezoar guztiei, udaletik eta mugimendu feministarekin batera antolatuko diren ekitaldietan parte hartzera.